Opoenea, zure plaza hasten den unea. Opoenean, zure prestakuntza zure erritmoan, erraza eta eroso izan dadin diseinatu dugu. Arreta pertsonalizatua, eguneroko harremana zure tutorearekin, zuzeneko klaseak, taldekoak eta banakakoak, etengabeko orientazioa. Kampusean, laburpenak, bideoak, ariketa praktikoak, eskemak eta komunitatea, laguntza, motivazioa eta estrategiak partekatzeko. Gure ikasleen esperientziak hitzen gainetik doaz, ikusi zure begiekin. Aurkeztu zure burua eta zein oposizio espezialitate prestatzen ari zaren. Kaixo, Eli naiz eta haurrezkuntzako oposizioak ari naiz preparatzen. Zer da gehien gustatu zaizuna opoeneaz? Temarioa daukazula, kasu praktikoak lantzen dituzula eta programazioan zehar denbora guztian tutore bat daukazula zure gainean. Zer dauka opoeneak beste akademiek ez daukatena? Argi dago akademia guztiak temak dituztela, gaiak dituztela, baina opoeneak gauza berezela dauka eta da pertsonen gertutasuna. Zer puntuazio emango zenioke opoeneai? Egia esan batetik 10era 13, bikainak dira. Beti gomendatuko zenuke opoenea beste pertsona batzuei? Oso prozesu zaila da, gogorra da, eta tutore bat zure gainean egotera psikologikoki apoiatzen ezinbestekoa da, eta bera lortzen dute opoenea beti dago. Bai, ikasle maite honek esaten duen bezala, opoenea beti dago. Eta nolakoa da gure materiala? Gure materiala nolakoa den galdetzen duzuen hoi, ona hemen adibidea. Edukia modu argian, egituratuan eta praktikoan aurkezten dugu. Azalpen sinpleak, adibideak eta eskemak. Opoenean ikasi gutxiago sufrituz eta modu eraginkorrean. Eta plaza ateratzen ez badute edo deialdia ateratzen ez bada? Kaixo ekipo, zer moduz, dakizuenez opoenean iraunkortasun bermea atera dugu eta hau zergaitik egin dugu. Zuei segurtasuna emateko eta zuen ikaste prozesu hau babesteko. Eta zer edukiko dugu berme honen barruan? Adi egon. Kampusa beti irekita. Edukia beti eguneratuta. Eta informazio etengabea. Beraz, xehetasun gehiago nahi badituzue, informazioa nahi baduzue, nerekin kontaktuan jarri eta segituan jarriko nahi zuekin kontaktuan. Hasi zure bidea. Hau da zure plaza lortzeko unea, opoenea.